Erakutsiko diren hainbat eta hainbat eraikin normalean itxita egoten dira, batez be udal eraikinak direlako eta jendea lanean egoten dalako. Baina gure udal langileak lanean egoten diren lekuak ikusteko aukera paregabea izango da, eta era berean langileak dagoz lanean, baina gure ondarea babesteko eta mantentzeko era bikaina da, erabilela eta preservazioa. Turismo aldetik hainbat eta hainbat denbora jorratzen turismo kulturale eta ondare kulturala. Eta arkitektura argi eta garbi dago ondarea dela. Batzuk hainbat eta hainbat urte daukie, adibidez ikusiko diran hainbat eraikin, Santana Baseliza, Galeria Punta Begoñak, Escuela de Andrés Isasi Musika Eskola, Udaletxea Berabe, Santa Clara, baina gero beste batzuk arkitektura inobatzailea eta barritasuna ekarriko dabe. Esaterako musike barri, Berton Gagozan eraikina, kulturarako kongresu, musika, arte eszenikotarako erabiliko dan eraikina, eta gero adibidez gure Erromo kulturetzea hori gauzarik modernotarikoekaz udal eta gizarte erabilerarako.